Lehenengo hirurogei minutuek, ez? Beraz utzi dugu Europaion nagusitasun gehiago fase guztietan, bai fase estatu eta joku generalean, vertikalidade askogaz, esku ere ondo polito. Gero bigarren zati horretan apurzu bat intensidadea bajatu dugu eta azkenan aukerak emoten dute zuzenean edo no jogatuten dugu. Azkenian, pena bat izan da Pablitorena, ezta? Bai, alderdi positiboa da konstinte nagoela Barriro eta printzipioz ondo dagoela, buruen golpe bat eta ia ez da mesede eta Barriro bedeko gure arte. Bueno, taldea hori esan duzun moduan, azken 10-20 minutu pizka bat intentsitatea jaitsi egin du eta beraiek talde oso ona dela erakusten du ere. Bai, eta zoze gaiti da liderra, ezta? Bai begi uste dut oso denpora askoan egon garela ganetik, distantzia asko atara dugu eta horrek igual ekarri apur bat erlaje ben garela eta erlajetan garenean eta intensidade bajatzen denean batez be elite-fase honetan talde guztiek ez duten gaitu, ez? Alderdi positiboa, Pablito Barik eta Malaugaz jakin dugu gure Barriro duten estabilidade eta partidu zarratik formaz politika egiten. Azenolako bigarren zatiaren hasiera, Bai, eta dutxan egon garenean ez, nabarmen duten gendunez, garrantzitsu egin dugu lehenengo zati bat potentea, baina oso garrantzitsu bigarren zatien solido urtetea eta gure ritmoa inpreniditea. Eta egia esan da oso fortetan bigarren zatia. Bueno, jardunaldi baten faltan, hortxe, lauen artean sartzeko aukera asko duzu, Bai, guretzako gaur bai, zan partidu bat hilala bizi, ez? Goien mantenduteko eta playoffatan sartu balizeteko, gaur partidu eurre batara behar gendu. Zentzu horretan pozik, oin urrengo asteburuen beste partidu bat, beste talde baten kontra goien dauena dana jokatuten bebai, orduen beste hilala biziko partidu bat interesgarra izango da.